Kaixo lagunak, gaurkoan etapa benetan interesgarria. Beste behin ere, edozein kasutan Eurobelok izaten du bere alde teknikoa eta bizikletaz ibilbidea egiten goazen heinean, zerbitzurik izango ote dugu laguntza behar izatekotan nora jo? Tira, Urrobi kanpinean geltoki interesgarria izango dugu horretarako, eta horretaz gainera, aizue, memoria historikoa egiterakoan, bazanekiten, erromatarrek garapena eta ez edonolakoa izan zutela Pirinio inguruetan, tira, Zalduako indusketa gune horretan adibide da, eta ez pentsa, Zorionekuren indusketa guneak bezalaxe nazioarteko arkeologiaren bermea ere badu lan horietan guztietan. Erromatarrak aipatu dizkizuegu, baina aizue, Horreaga eta inguruetan badira kulturako gune garrantzitsuak, hauxe esate baterako. Eta ez da ez ahaztekoa, besteak beste Irati filmean ederki asko ikusi ahal izango duzuen bezalaxe, Eneko Aritza eta bere aitak edota bere aurrekariek egindako lorpen handia. Iruña suntsituta, Frantziara bidean zen Karlomagno zenaren armadari emandako egurra. Orain inguruen hauetan, besteak beste, Antxo Azkarra zazpigarrenaren hilobia bertan baduzue eta Karlomagnoren omenezko siloa ere bai. Beste hainbat egitura erlijioso, eta horrek gauza bat agerian uzten digu izan ere, garai hartako Pirinioetan eta ondorengo mendeetan zenolako garapena izan zuen baita jendarteak ere erlijioari dagokionean. Tira, hori Irati filmean ederki asko ikusteko aukera izango duzue, bertaratuta ere bai, noski baietz, baina bide horretan ez dugu ahaztuta utziko Gartxoten kondaira. Eta horretarako baduzue baita euskal ekoizpen interesgarri bat baita ere, izan ere inguru hauek oraindik ere asko dute berreskuratzeko eta akaso Pirinioetako baskoien edota garai hartako zein gaurko eguneko jendartearen ikuskeratik kontatzeko, guazen! Zer uste zenuten Auritz alde honetan etzenutela aurkituko aurretik ikusi gabekorik? Iruleiko aztarnategia ez da noski bakarra Nafarroan, aizue. Izugarria da, Arantzadiko bolondres gazteek eta ezain gazteek egiten duten lana. Auriztarrek parte hartze zuzena ere baduten noski. Bisita gidatuak badituzue. Ez ezazue galdu aukerarik zatozte berreskuratzen ari direna bertatik bertara ikustera. Zeinen aberatsa den lurra eta bere baitan gordetakoa. Solekia utziri gazten nintzalarik, Parisan txartu nintzan kurazez beterik, plazerrez goxe eta burian harturik, behar niala halagera bizi bostetan geroztik, nigarre egiten dit, siberrua zure. Bostetan geroztik, nigarre egiten dit, siberrua zure. Agur, siberua, bazter gizetako sokorrik eixerena. Agur, solekia, zurirititenea metxiko zuenak. Iho, zen erditik, bostetan elkireita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik abandonaturik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Palazio ederretan gira alojatzen, eta segur gorratik haide freska hartzen. Gainberra sokinik behitzaitu duritzen, horri gainen nizala agitzen. Benez tira heben, bazterrak berdatzen, txoria kantatzen. Benez tira heben, bazterrak
Oiane, zer moduz? Ondo. Landa lan, ezta? Bai, hementxe. Aizu, hemen ikusten da lan eta lan zabiltzatela kanpainain bat, hau ez da hilabete batzutako kontua, ez da? Ikusi dut atarikoan gainera Londongo erresuma batuko zigilu bat ere baduela Arantzadik lan hauetarako, ez da? Bai, egia esateko proiektu honek ja badaramatza 10 urte baino gehiago, 2008an abiatu zelako, bai Galtzada erromatarraren ikerketaren lantaldea, ondoren topatu ziren 2011an Auzperriko miliarioak, eta Zalduako gune honetan 2012an hasi zen proiektua martxan, pixkanaka, lehenik zundaketa batzuk egiten, ondoren miaketa geofisikoak, eta gaur egun iristen geran momentura arte bilbide luzea izan da. Zuk esan duzun bezala, Arantzadiko kideak ez gara bakarrik egon, izan ere urte askotan zehar, Londoneko Museum Archaeological of Londoneko lankideak izan ditugu ere bide lagun, eta dozenaka voluntario baita ere, bere laguntzari gabe ez genuela lortuko guztia azaleratzea. Auzolanak bizirik segitzen du, zalantzarik ez, eta Nafarroako gobernuak ere lagunduta noski. Esan dezakegu, erromatar galtzara, Eurobeloren zati batzuekin kointziditzen duena, garai hartako ibilbide edo errepide nagusia eta irteerak bazituela, ezta? Eta hemen bazuela irteera bat, hemengo herrira, herri baskoia, esan genezake? Bueno, hemen ikusten duguna da, erromatar iturriek esate dute baskoien lurraldean egongo ginatekela, eta hori bai, hemen ikusten duguna da guztiz molde erromatarrak dituen hirigune bat kokatuta egongo zela. Izan ere, Galtzada eraikitzen denean, ez da bakarrik bidea, baizik eta bidearen ertzean eraikitzen diren azpiegitura edo geldiuneak. Orduan, geldiuneietako bat, zalantzari gabe, Zalduako hau izango zen. Ondoren, garapena izan zuena, eta ikusten den bezala, herri oso bat eraikizena bide horren itzalean edo urtzean. Zentzu horretan, azpiegitura guztiak, baita termak ere, eta hemen ditugunak termak dira zuzen ere, ezta? Oraindik ere herri osoa berreskuratzeke, baina termak dira une honetan hemen pixka bat ikusgarri daudenak. Hori da, Zalduako zelai edo larre honetan 4,5 hektarea gutxienez izango zituen herrigune bat topatu da, baina egia da azken urteetan gehien bat termen ikerketan zentratu gerala. Beraz, eraikin bakarrean gabiltza hor lanean. Eta hor galdetu nahi nizuke beraz, errepideak zeharkatzen du hirigunea, ez? Esango dugu. Hirigunea, ze hiri azpiegitura ditu, tartean termak. Hori da. Termetan, aizu, urberoa zegoen hemen, edo nola zijoan kontua? Ez, bueno, guk ez dugu topatu urbero iturbururik, segurenik ura mendietatik eta ekarriko zuten, baina gero bai topatu dituguna da, hemen ikusi ditzakegun bezala, ur hori berotzeko eta gelak berotzeko sistema nahiko ohiko bat erromatar munduan, hipokausto deitzen dena, eta nola, sinplean ulertzeko, gaur egungo zoru radiante sistema bera izango luke. Hau da, lego bat egongo litzateke, zapalduko zen zoruaren azpiko kamara edo gune sototxo bat berotuko zuena, eta beraz, hanka hutsik ibilita, hanka goxe-goxe izango zituzten, eta ondoren paretetatik eta aire bere hori tximinien bidez kanporaterako litzateke. Zoragarria da guztia berreskuratzen aritzea, ezta? Bai, ojo. Badirudi gaur egun sortuta dagoela guztia, eta mendetako jakinduria ahaztu egiten zaigula, ezta? Hori da, ahaztu eta gu ere arkeologoak ere hori ari gara, hemen jaso zena pixka bat berreraikitzen, detektibek egiten duten bezala, atzerako aurrera jakiteko hemen nortzuk bizi ziren, nola bizi ziren, eta zein izan zen bertako bilakaera. Eder, 23 urte, Auriztarra, bertatik bertara. Indusketa hauek ez dira gaurko kontua bakarrik, egia da urtetako kanpainak direla. Baina inguruan eragina badute, izan daiteke batetik garapen turistikoa, jasangarria espero dezagun. Eurobelo ere berez horretarako izan bada, baina izaerari dagokionean inguruko bailarak zentzu bat ez dakit, baina identitatean, ekarpen bat egiten du lan honek? Bai, badu, ekarpen azkenean zupentsa hemen hasi izan gara eta leku oso konfliktiboa izan da historian zehar. Bai, Karlomagnoren garaian, pixkat hor makilkadak egon ziren, gero izan ditugu erromatarrak, hemen ikusten dira, izan ditugu baskoiak, milaka eta milaka guda enfrentamendu eta nola esan dezaket malentendidos, pixkat. Eta bueno, hori, ni azkenean hemen hasi nintzen eta gure historia ezagutzea eta gure identitatea pixkat eraikitzea eta
nola ikusi, azkenean puzle bat da, hau gutxinaka piezak hartu eta nola garen orain jakiten dugu honi esker. Lehen izan zirenak, nolakoak ziren, nortzuk ziren jakiteak laguntzen du gaur egun ere zeintzuk izan gaitezken. Bai. Gero ere erabaki egin behar du norberak. Hori da, batzuk hori ikuste dute eta esaten dute, baina, horrela iritsi naiz ni onaino edo, eso digan algunos. Bai. Iruditzen zaizu, gaur egun inguru hauetan, oraindik bereiz daitezkela, baskoiak, erromatarrak, karlomagnotarrak, oraindik bizirik mantentzen dute. Badaude inkluso aramontesak eta karlistak. Denetik daukazue, eta elkar bizitza zer moduz daramazue? Honena, pixka Juego de Tronos, baina gero festa egiten dugunean dena batera. Eta horri gaineratu gainera, zoru radiantea esan dezakezuela, kasik, momentuz, Nafarroan behintzat zuek asmatua dela, edo? Bueno, izan leike, bai. Eder, zerbait gehiago gehitu neko zenuke? Bueno, zer garrantzi maila dauka honek eskualdeari begira? Zuek apostu bat egiten duzue? Bueno, erakarriko du jende honek? Erakarriko du jendea, beharrezkoa da, historia ezagutzea, ikerketak jarraitzea eta importantena auzolanez egitea. Azkenean hau, Arantzadiko bolondresak eta herriko eta zonaldeko bolondresekin batera egindako lana da. Hemen ez du ia inor kobratzen eta solan garrantzitsua da eta jarrai dezala. Ikusita, hemen zenolako lana egiten duzuen, zorionekoa, Nafarroa, zorionekoa gazte belaunaldi berriak, bolondres eguzkipean, ez dira lan errazak, pazientzia eskatzen dutenak, dedikazioa, formazioa baita ere. Nolatan, Zalduan, zu berri konta eguzu? Bera, nire kasuan historia ikasi nun eta beti gustatu izan zait historia ikutzea edo beti materialekin ibiltzea. Eta Arantzadirekin hasi nintzen praktiketan, esan dezun bezala, Nafarroan, Zalduan, pixka bat historia gertuago edo bizitzeko, eta aukera bada, eta gero engantzatu ninduna edo izan zen, azkenean jendearekin dagoen giroa, herriarekin dagoen giroa, leku paregabea dela, Piriniotan gaude, eta orduan, egia esan, da ez dakit zergatik, baina engantzatzen gaitu leku honek eta lan honek. Nahiz eta bolondres lana izan, eguzkipean, eta, behintzat, badauka zerbait, udararo, honera etortzea eskatzen diguna. Bai, gainera badaukazute, kasi bideo horri bat Iruñetik honaino etortzeko. Bai, kasi posibleko genuke oinez etorri edo. Baina, nahiko lan iten dugu hemen, baina, bai, behintzat aprobetxatzen dugu paseoak emateko ingurutik eta. Bai. Erromatarrak Pirinioan izan zuten garrantzia eta garapenaren lekuko da Zaldua. Zaldua, erromatar garaiko aztarnategia baita. Auritz eta Auritz berriren artean kokatua. Nafarroako Pirinioetan hain zuzen ere, eurobeloa ondotik pasatzen da hain zuzen ere. Hiri erromatarrau eremu menditsuaren inguruan zen, berau zeharkatzen zuen galtzadaren inguruan eraikia. Garai hartako pentsatzen dugu, Hispania eta Galia lurraldeak lotzen zituena. Nolakoak ote ziren garai hartako biztanleak? Aztarnategiak alde batera utzita edozein kasutan, gatozen berriz ere geure garaiotara. Azalegiko gaztandegira.
Balles Legazen gaztandegira hain zuzen ere. Tradizio familiarretik sortua, baina akaso emakumezkoak eta artzaintza ez dituzue zuzenan lotuko, baina ez da ez emakumeak ez direlako aritu. Gauza da, akaso, ardiak eredatu eta gazta zuk zeuk egin eta gaztandegia zure sinadurarekin izatea ez dela oso ohikoa. Latxardiaren esne gazta gordinarekin egiten ditu bere gaztak Ballesek. Eta, aizue, sartu ezazue Googleen eta bilatu ezazue bere gaznategia eta ez zaizue damutuko. Kaixo, arratsaldeon. Bai zurien! Artzain izatearena, aurra zinenetik, txikitatik? Ez. Noiz izan zen? Hore, ja... Hori abestadi. Bai, nik atera nintzen, egon nintzen sukaldaria... Beste lan batzuk, ez? Bai, eta gero nire otxo, nola erraten da? Otxo? Bai, ez, Jubilatu zen, erretreta. Erretreta, hori nahi. Erretreta. Sartu zen, eta hor, gelditune nik bere argiarekin. Ordean hasi ginen. Eta hori, zuk eskatuta, edo berak bazekien? Bera badakiazen. Berak bazekien zu nahi zenuela, ez da? Bai. Olako kasuak ezoikoak dira pixka bat? Nola? Ez dira oso normalak, edo bai? Emakumeak hartzain izatea, bai. Normala izan da hemen. Bai. Hori gauza on bat da, ez? Beste tokietan ez da izan horrela? Ez. Baina beti senarra... Ados. Beti senarra lehenizikoa. Nire senarra ibiltzen du, baina ardiak dira bere azdu maite. Ja. Eta ardiak zureak dira. Bai. Hori da, ez? Norenak dira ardiak? Ardiak nirenak. Behiak berarenak. Hemen, argazketan ikus dezakegu gainera, badira ia urte batzuk, hemen prozesu guztiak, mendialdean, hemen inguruetan ibiltzen zarete, toki aldaketak asko izaten dira? Ardienak, edo... Ez. Guk hementik eramaten dugu iratira azalegin. Uzten dugu hemen ondo-ondoan, 2 kilometro dute. Hementik uinez, joaten uinez. Eta eldidara aldatzen aniz, gorso bat edo azalegin. Beraz, oso tokikoak dira. Bai. Ni baino bet jakiten dute lekua. Lo egiten dute egunero bere tokia, eta gero goitzan ematen dute bere buelta, eta ez dute ibiltzen aniz ez. Eta hurrengo belaunaldiek badute asmorik segitzeko gaztategiarekin, edo esan dizute, ama oso ongi, oso harro gaude. Bai, hori bai. Oso harro gaude, gaina beste bizimodu bat akaso. Bai, badute ja, hartu dute ja bakotxa bere bizia. Zuk baten bati esango zenioke, animatu eta froga egin? A ber, semia nahi nuen, bera, pero gero bere, eske, biziaren bat. Bakoitzak bere erabakiak hartzen ditu, bai. Bai, askotan nahiko genuke, ez, ondorengoek guk landutakoa, tira horrela da bizitza, ez? Bai, ego ere etorri da Iruñetik, bere aitaren egin du bere lana, eta etorri da bere aitaren laguntzera. Dira belarrak egiten. Beraz, konpromisoa badago. Beste gauza bada. Bai, eta bier etorriko da bestea. Badut bizen. Iruñan egiten dute. Azkenan alako kontuak badira familiako enpresa, ezta? Hori ba. Konpromiso bat, eta zaintza bat, eta hori ere ondo dago, ezta? Hemen bat edo bi bakarrik ez. Ez, ezta? Ez. Iruña gaur egun ez dagoen urrun. Lehen, akaso urrunago zegoen, ez? Bai, orain ez. Orain ez. Edozein kasutan, etorri gara, Balles, zure gazta zati baten bila. Bai? Zuk egindakoa, ezta? Bai. Hortan ez da zalantzarik. Hementik bernera ni bakarrik. Zu bakarrik sartzen zara. Bautziko dizugu zure sekretuetan barrena sartzera. Eta gazta zati batekin gustora asko joango gara. Bale.
eta eskerrik asko. Vale, zuri. Venga, mil esker. Aio. Onde bili? Aio. Auritz Igarota aurrean dugu Orreaga. Orreaga pasabidea eta historiako bidea zalantzarik gabe. Bere kokapen estrategikoari esker, Pirinioen erdian funtsezko gune bilakatu zen. Pirinioetako mendikatea zeharkatu nahi zuten bidaiari naiz soldaduentzat. Eta bertako batalla ezberdinak zalantzarik gabe, geure herriko istorioan oso une garrantzitsuak izan dira. Irati filmeak atzera egiteko aukera eskaintzen dizue, eneko aritzak izandako eroikeriak jakin ahal izateko. Iruña suntsitu zuen armada frankoaren atzeguardia garaitzea lortu baitzuten baskoiek Orreagan. Patxi eta Mikel, zer moduz? Arratsaldeon, ekine. Ziur bat baina gehiago Orbaitzetatik igaro dela azken hamarkadetan, baina kultur hola ezagutu ez? Zer aurkituko dugu hemen? Kultur hola da Orbaizetako armaolaren baitan egindan kultur eraikin bat. Interpretazio zentroa da batetik, informazioa ematen diogu bisitariei, mendi bilbidei buruz, biziketan ibiltzeko, mendira joateko, eta gero, holari buruzko erakusketa badago, beste erakusketa bat Iratiko basoari buruz, berriki gainera biosferako erreserba izendatu dute. Hemengo artzainak Ameriketara joan zirenak ere legukotza bat daukate azken solairuan, Zabaiagoan, eta azken finean, gune bizi bat da, udaberritik neguraino zabaltzen dena, eta bisitariei kultura, ondarea, natura eta hemen Irati ingurua erakusten diena. Garrantzitsua da ezta, Eurobelo izan daiteke, bestelako bide berdeak, Santio bidea bera ere bai, Doneiakue bidea, baina akaso hori ere edukiz jantzi barra dago ezta, ze bestela milaka izan daitezke, inguruetatik zeharkaldi egiten dutenak, gertukoak ala atzerrikoak, baina non diren ere akaso jakinez? Bueno, hori bada gure egiteko bat, ez? Jendea non dagoen kokatu, Euskal Herriko ze partetan dauden, Irati osatzen duten lau bailarei buruz hitz egiten dugu, Garazi eskualdea, Zuberoako partea, Zaraitzu edo Aezkoa bera, Pirinioan kokatzen ditugu, berdin bidaltzen ditugu Donibane Garazira edo Otxagabiara edo Garaioara, ezta? Eta alde horretatik bai gustatzen zaigu fabrikaren historia kontatzea, hemen ondiren konbentzio gerra, Napoleonen okupazioa, espainolena, karlistadak, hori guztia fabrikaren parte da, baina era berean gaur egun ere Mikel Zabaltzaren etxaren ondoan gaude edo Iratiko oianean gaude, mila gauza daude kontatzeko. Parajeotan edo zein kasutan bestelako bizimodu bat ere bada, ezta? Eta hori ere akaso ezagutu behar da, baina ez behin pasata, ezta? Jendeak eskertzen du hemen dagoen freskotasuna, ezetasuna esango genuke, berdea, koloreak baloratzen dituzte. Gero eta turismo klimatiko gehiago somatzen ari gara, Balear Irletatik, Andaluziatik, Kataluniatik, beroari eta batez ere idortasunari ihes dabilen jendea, eta gero bestetik Euskal Herriko mendizale eta txangozale asko maite dutenak hemen ibiltzea. Bai bizikletan, bai oinez, bai bilbide asko daudelako, tontorrak ere badaude, eta azken finean GR-koak ere pasatzen dira, GR12, GR11 pasatzen dira inguru hauetatik, eta alde horretatik bisitari asko dauzkagu eta oso anitzak. Ederki, Mikel, sinetxiko didazu ez duela sekulara bili horrelako bizikleta elektrikorik? Benetan? Benetan. Orain da momentua, eh? Orain da momentua. Venga, guazen buelta bat ematera. Hartu kasko ezaztu. Egia da.
Ea ba, Ea, hazen buelta hau bat besterik ematera. gabe, Bai, piztuko dugu hemendik. kenduko dio tanka, Bai, piztu. Elektrikoa ere piztu hortik, hori da. piztuta, Piztuta pixatzen dago. du, Bai, elektrikoak asko pizatzen dute, baina ikusiko duguzu nola ez duzu nabarituko pisua. Ados, Orain- honek egaz egiten du? Ia. Horregatik da Eurobelo, Pero belo. Ba, hemendik igotzen da potentzia eta hemendik jaisten da, bale? Nahi Ados. baduzu potentzia gehiago, sakatu hemen, Ados. edo gutxiago beste aldean, bale? Ados. A ber, epa, barkatu. Venga, ala, guazen ba? Guazen, Venga. guazen! Gua, Agur. aio! Ahí en los años 80, cuando el PSOE mandó las calles de Orbaizeta, aquella historia vivió. Ibilbidean aurrera eginaz, Orbaitz eta aldera helduko gara pixkanaka. Eta, aizue, Aezkoa ibarrean, armak ekoizten ziren eraikina kultur ekimenak berreskuratua da honezkero. Hango jauregia herritarren ekimenez, Aezkoako batzarren nagusiak bultzatuta eta Iratiko 4 ibarrek, Aezkoa, Zaraitzu, Garazi eta Zuberoa Txiki eta besteak beste, lortu dute berreskuratzea inguruko ondarea eta zerbitzua eskaintzea noski, bertakoi eta bertatik igarotzen garen guztioi. Bide horretan, Orbaitzetako kultur olan aurkituko duzue inguruko aberastasunaren berri. Eta noski, bizikleta elektrikoa baliatutako ibilbide ederrak, gidak eta argi ze ez dituzu edonon aurkituko bizikletaz gabiltzanontzako prestatutako errefugioak bide eder guztiotan barrena. A su casa no volvió. Fue allí, en el cuartel de Enchorrondo, innumerables torturas y aún se escuchan a Aezkoa. La justicia lo niega, la justicia lo niega. Ederki lagunak heldu gara, gaurko helmuga honetara eta konpainia ezin hobean gainera ikus dezakezuenez. Tira, Urkulu inguru hauetatik, muga igarobide inguru hauetatik seinaleak ondotxo dioen bezalaxe, agur esan aurretik zer esan? Aurrera segitzeko aukera baduzuela, Eurobelo 3. Euskal Herrian barrena eta urrunera Europan barrena baita ere. Baina Nafarroan segitzea da geure erronka eta argi, ze Eurobelo lehenengoari helduaz, Iruñerritik Kantauri aldera ekingo diogu bideari, baina hori datozen saioetan izango da. Gaurkoz beraz, adio, inguru paregabe eta eder hauetatik ezagutu itzazue, etzazue galdu ongi izan, aio!